Oan dela aste bat joan nintzen medikungana eta erizainak eramaten zuten txapa. Beti solasten nun erdaraz, ez dakit kostumbrengatik, ez? Beti hola, beti. Bino, txapa ikusita, hasi nintzen, eta beraiek, aizu, eta ja aldatu dugu. Gusten, ze gauza, ze tontakeri, ez? Eta hola ja aldatu dugu. Nere ingurua nahiko euskalduna denez, diferentzia handia ez dut izan. Baina bai, egoera gutxi izan baldin badira ere nabaritu dut, lasaiago solastu dudala euskaraz, hainbat jendearekin edo hainbat egoeretan jakinda erdaldun batzu zirela, baina belarria prezutenez, ez naiz desoroso sentitu, euskaraz gauzak adierazten. Hortziritan ezagik garen 8.000, 10.000 lagun eta 1.200 lagunek holako kontu batian beren babesa edo erakustia eta parte aktiboki hartzea mek egunez begitzen zait potentia dela, ez? Itzen zait basoa ikusi behar dela erdi betia eta horixe berra, 12. egunetik antzinera segitzen duen, gai hori da garrantzitsuena. Bira, jendia hemen topatu duten jendia horrekin, badakit benpen, beraiek prest daude niri aditzeko bere pazientziakin baita ere, ez dela nire ikitatik nire hizkuntza ez dela izan, ez? Bino, bai, saiatuko gera. Orduan ongi sentitu naiz, bai txapak ikusita eta neria erakustian ere sentitu dut jendia ausartu da nire gana euskeraz hitz egiten etortzia eta ni ausartu naiz ere egitea, pixkot gehiago, gero eta gehiago. Errekorrido guztia egina dut, euskaldun berria naiz, orduan fase guztia pasa ditut, eta niri pertsonalki tokatu zitzaidan euskaldunei eskatzea euskaraz egitea nirekin naiz eta nik ezin erantzun. Eta ze ezberdina da orain ikustea baduzula antolamen bat inguruan hori bultzatzeko erresten dula bidea ikaragarri. Bai euskalduna bezala orain erresten dizula hainbat egoeretan euskaraz aritzea gaizki sentitu gabe eta baita ere euskalduntzen ari direnentzat bide hori euskaldunek ere beraiei zuzentzea euskaraz erresten duela ikasketa izugarri. Iritzen zait herritako euskara batzordeak edo euskalgintza orokorrean, zagon guain urte dexente hartutako dinamika horiek antzinera eramaten, gauza berririkan edo gabe, eta azkenean hau agertu denean, izan du da bapatian, loratu da eta agertu da zerbait ere berria eta pixko bat erretxigua edo ez horren motibatu zegoen jende euskaltzale hori hurbildu da berriz ere, adin desberdinetakoak, talde desberdinak, anitzak, eta hori izan da uste dut agitz potentia eta horrek ere gero hazi ereina dago berriz ere antzinera segitzeko. Nik uste dut hau ez dela kendu behar eta egoerak erresten dituela. Bai euskaldunek egoera gehiagoetan ere euskara erabiltzeko eta baita ere ikasten ari direnekan erresago jasotzeko ere ez, dagoen euskara ere eta bultzakada izan behar dela. Beti ohitura falta aritzen gara erdaraz. Bai eskolan, bai patioan, ni seme-alaba ditut 3 eta gainera ja handituak, bino gure hizkuntza itxian erdara da. Bino beraien artin euskara. Orduan saiatzen gera gero eta gehiago hitz egitea. Bino, ohiturak aldatu hori da zailena. Eta bai, nik uste dut guain badugula, erranez Euskal Herri guztian 200 eta piko mila lagunek honetan aktiboki hartu du 11 egunez, hau ez da sinadura bat edo joate egun bateko besta batera terretorren aldenago, baizik eta aritu da india hor bere ekarpen egiten eta aktiboki lanean, eta hori nintzait baduela ere eskubida eskatzeko ja tokatzen zerenei, ez bakarrik herritarrei, instituzioi beharrezkoa diren neurriak hartzea euskara babestu, landu eta antzinera teitzeko. Azken finean errealitatea da beharra.
hainbat tokitan joaten baldin bazara, ez zara planteatzen, beharra baldin baduzu, beharra duzu, eta ikasten duzu, nahita nahi ez. Ez da aldeko jarrera edo ez, beharra duzu, eta kito. Zoritxarrez hemen ez da gertatzen, eta nik ez dakit bidea zen izango litzake, alde batetikan erakarri egin behar da, jendea, gure altxorra hau mantentzeko eta.